Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan, Ibanteli mendia igoko dugu. Ibanteli, Lapurdi eta Nafarroa artean dagoen mendia da, eta 688 metroko garaiera dauka. Hemendik, Lizuneaga lepotik igoko dugu, eta guztira 5 kilometro aterako zaizkigu, 500 metroko desnivel positiboa edukiz. Beraz, 2 kilometro terdian sekulako aldapa igo beharko dugu. Hemendik lehen esan da, Lizuneaga lepotik hasiko dugu bilbidea. Bagoaz! Hasi gara gure gaurko ibilbidea, eta pista batetik barna sartu gara. Hemen kilometro erdia besterik ez dugu egin, eta ezkerreko bidea hartuko dugu. Hemendik, Ibantelira zuzen joango gara. Gainera, pistatik, bistaz mendia ezagutzeko aukera izan dugu, ja. Orduan, poliki beti bisual izango dugu. Kilometro terdi igoera, aldapa gogortxo aurretik, eta hemen borda bat erreferentzia bezala hartuta. Bagoaz aurrera. Kaixo, saio berri honetara, gaur mendikarrira hurbildu gara eta saiatuko gara naturaren arloko informazioa zuenganatzen. Hementxe naturgune ezberdinak aurki ditzakegu eta saiatuko gara pixkat zuenganatzen, bai fauna, bai flora edo landariedia eta animalien arteko ezaugarriak zuenganatzen. Ongi etorriak eta espero dugu saioa gustokoa izatea. Mendikarriko igoeran ikus dezakegu pixkat gure bailaretako ezaugarria diren behi hauexek eta gure paisaiaren barnean dauden protagonista importantea dire. Hementxe ikus dezakegu nola gure baserrien ondoko larreak mantentzen dituztela eta batez ere gure paisaiaren forma ematen dituzten eta urtez funtsa hori izan dute, bai. Esplotazio txikia dira gehien bat, bai familiarrak, eta larretatik aldatzen ditugu eta mantenimendu hori ematen digute gure belardietan. Eta azkenik hori ekonomia familiarra pizkat bultzatu egiten da.
Bueno, Mendikarriko magaletan aurki ditzakegu zeinbait egitura, ja prest daudenak, esaterako hemen atzean dakagun usotegia. Hementxe Etxalar eta berako eremuetan, besteak beste, eta bai Nafarroako beste mendi tontorretako bideetan, horrelako egiturak aurki ditzakegu, bada Pagauzoaren migrazioaren eizarako prestaturi dauden ja udazkenaren lehendabiziko aste hauetan, haiei eiza emateko. Berehala hasiko dira pasatzen, ja txolomak pasatu dira, talde txikietan pasatzen diren aristietan bizi diren uso txikiago batzuk. Eta berehala pixkat hotza etortzen danean, Pilarretik aurrera edo urriaren 20 eta 31 bitarteko egun hotze horietan paso egingo dira Europako Pagauzoen estirpe migrazioaren gehiengoa. Ikaragarria da gure Nafarroako bailaretatik pasa hori ikustea, ze, pixkat estima diote, 1,5 milioi kontingentea pasatu egiten direla, eta dakizuten bezala, migratzaile partziala da, ez da Afrikaraino heltzen, baizik eta Iberiar Peninsulan, adibidez Extremadura eta Gaztela-La Mantxako larreetan eta soroetan, antxe pasatzen dutela negua gero bueltatzeko. Gero eta kontingente txikiagoa bada, ze, izatzen dugunez, pixka eta purka beruntze egiten nahi da, eta gero eta gehiago, estirpe handitzen ari dana da, Europar kapitaletako Pagauzo lokalak esaterako, ez? Parisen, Londresen, eta Europako beste hiri nagusietan, Pagauzoak ikusten ditugu batez ere haien hiriko parkeetan, eta antxe oten dira gustora jakiekin, epel eta izarik gabeko guneak direla. Orduan, apurka ikusten ari da kontingente migratorioa pixkat beruntze egiten ari dela, eta gero eta mendebalderuntz pasatzen ari direla Pirineetako zeharbidea edo. Bueno, ea sorteri dakaten, eta aurten ere migrazio horren fenomenoa ikusteko aukera izaten dugun, denok pixkat zeruari begira eta hortxe, disfrutatzeko prest. Gaur, Etxalarko herrian gaude. Etxalar, Bidasoako ibarran kokatuta dago, eta baita Lesaka, Igantzi, Arantza eta Berako herriekin batera Bortziriak osatzen dute. Etxalarko herria, bailara txiki batean kokatuta dago, inguruan ikusten ditugu hainbat mendi, haien artean Mendikarri daukagu, baita usategietako lepoa, eta baita hemen herrian bertan auzo ezberdinak aurkitzen ditugu, eta hainbat baserri. Hementxe, herrigunean, auzo hauen artean, ditugu Anduzeta auzoa, baita Jauregieta, Inarrieta, pixke bat baztertuta aurkitzen dugu Antxolokueta, eta arran bezala gero baditugu hainbat baserri. Gainera, hemen zonalde hontan aurkitzen ditugu hainbat eta hainbat landetxe. Gaur egun, Etxalarko herriak 800 bat biztanle ditu, baina egia da 20. mende hasieran, gaur egun baino haize biztanle gehiago zituen. Etxalar toponimia ez dakigu seguru nondik datorren, batzuk diote etxe eta lar hitzetik datorrela. Ja 13. mendean aurkitzen dugu Etxalar izena. Nere gibelean daukagu Andra Mari eliza. Andra Mari eliza, berez erdi aroan ja bazegoen hemen eliz txiki bat, gaur egungo elizaren erein bat zena. Gainera, hemen alboan daukagun atea, garai hortako atea da, ziur ere 13. mendeko atea. 16, 17 eta 18. mendeetan eliza eraikina handitu zen, gero eta handiago egin zen,
Eta gero baita hemen nahiko gauz bitxi aurkitzen dugu. Hemen nire inguruan, elizaren atarian, badaukagu ilarri pila bat. Garai batean, hilobiak elizaren barruan ziren. Hau da, etxe bakotxak bazaukan bere hilobia, eta noski hilobi hauek elizaren lurrean ziren, eta noski baziren hilobiak beste batzuk baino garrantzi gehiago zaukatenak. Hau da, hilobia gero eta aurrerago egon, gero eta garrantzi gehiago zaukaten. Gero ja, batez ere 17 eta batez ere gainera ja 18. mendean, non eta hemengo biztanleria dauka olako gorakada nabarmena, elizako barruan zegoen hilobiak edo hilerria ja txikia gelditzen da, eta hasten dira gorputzak ja elizaren inguruan lurperatzen. Horretarako, olako estelak egiten zituzten, olako hilarriak, eta hilarri hauek, nahiz eta ez oso zarrak izan, gehienak 18-19. Mendekoak dira, baino hala ere, hemengo hilarrietan, kasu batzuetan, errepikatzen dira olako formak eta horrelako marrazkiak ja zarrak direnak. Hau da, hemen aurkitzen ditugun motiboak, dira hemen bertako artisagoak mendeetan erabili dituzten marrazkiak eta erran bezala motibo ezberdinak. Hementxe dugu Pello Apezetxea, Etxalarko Apeza, egunon? Egunon. Apeza, baina baita etnologia, etnografian aditua, historialaria, kazetaria, ikerlaria, gizon polifazetikoa, ezta? Bueno, polifazetikoak nik uste haunitz izaten dira eta hoi izaten gara, ez? Baina, bueno, ez beste munduko mailan ere, ez? Orduan Etxalar eta Etxalarko inguruak eta aski ongi ezagutzen dituzu. Bai, franko mendian eta ez hainbeste baitare zeren toponimiaz egin nuen, orduan toki izenak ez mendietako zerak, bazterrak eta xokuak eta bueno, hortaz ere. Bakarik hori gero argileratu zuen zerak gobernuak, bost hirietako bezala. Nik uste Baztangoa eta Goitakoa ere horrela, nik uste Baztangoa dela, Baztango herriak hartuta, beste batzuk badira Malerreka ingurukoak eta hemengoa berriz bost hiriak eta, bueno, hola. Gero baita badaude hainbat mendi ibilbide. Ez bakarrik mendiak ikusteko, baizik eta gainera baita Etxalarren aurkitzen ditugu hainbat megalito, hainbat arrespilak eta bar, ezta? Bai, badira. Hori ere Euskal Herrien toki frankotan badira, ez zera. Holako, orduan denboraietan duela 2000 urte inguru horietan, mendi gainetan batez ere, lurperatzen zituzten, beren difuntuak, eta egiten zuten erre, lehenbizi, zera, gorputzak erre, gero zulo bat egin eta antzartu, eta gero inguruan harriak, metro eta erdi edo altura zutenak zertarako inguruan paratzen zituzten horiek azinen, iduridu azinengatik zeratzeko, zaitzeko.
Orduan, defentsa bezala, bestela zindak bakizu, usaia, eta lurra Arrotu, mugitzen hasi eta aterako zituzten gorputzak, eta bai, olakoak badira. Nahi zogitan ere, nik hemen bertan ere zautut batzena, eta ez dena, orduan errentuz gauzoiek ere, bueno, ez dira batzuetan zaitu behar bezala, ez dira baloratu, zai importantziarik eman. Azkenean horiek eta, beste hainbat gauza, historia dira. Gurean zinikoen bizimodua adierazten dute, eta, horiek lehenguek egin dutena kontuen edukitzea importantea da. Azkenean, itxeak eta ere gero beranduago, baina bintzat hainbat gauza egin dituzte, eta nola egin zituzten, eta zergatik egin zituzten, eta gauza horiek denak jakitea, ikastea, laguntzen digu gurire, laguntzen aldi gute, bizitzen. Beno lagunok, hasi gara gure aldaparekin, poliki. Hasieran pista hartu dugu, bide zidor batetik hasi gara, eta poliki aldapa hasi gara hartzen. Hemen ikusten duzuenez, aritzen tartean gaude. Eta egia esan, ez du guzkirik ematen eta oso politak eta helduak dira. Oso zati polita. Bueno, jarraituko dugu aurrera. Azken kilometroa geratzen zaigu, baina esan bezala, lasaitasunarekin hartuko dugu oso gogorra delako. Beraz ondo hidratatu eta jarraituko dugu. Beno lagunok, iritsi gara Ibanteliko lepora. Hemendik ikusten duzuenez atzean daukagu tontorra eta metro eskaz batzuk geratzen zaizkigu. Hori bai, lepora arteko bidea gogorra izan da. Iratzen artean ibili gara eta lehen esan bezala aritzen artean. Eta hemengo bistak ikusten duzuenez paregarriak. Hemen gure ezkerreko aldean Larrun uzten dugu eta beste aldean berriz Zugarramurdi aldea, han ere Atxurimendia ikusiz. Hemendik metro batzuetan daukagu tontorra eta gogoak ditugu iristeko. Aurrera goaz.
Beno, lagunok, iritsi gara gure tontorrera, Ibantelira. 688 metro ditu mendia. Zehazki, Lapurdi eta Nafarroa artean dagoena, mugan. Hemendik, atzean, Larrun ikusten dugu, zehatzuta meaz. Hemen, Larrun mendia badakizue, saratik trentxo bat igotzen dela, justo tontorreraino. Baina, beratik ere igo daitekeen mendia da. Hau ere bai, beratik ere igo daiteke, zehazki gerrea jarraituz, baina gu, Lizuniagatik igo dugu. Bestaldetik ere aukera dago igotzeko dena den. Bestaldean, Zugarramurdi aldea geratzen da, eta Baztaneko baiara guztia. Ez ditugu herriak ikusten mendia parean ditugulako. Eta noski, hemendik ere itsasoa ikusteko aukera daukagu. Ederra gai. Eta eguzkia dizdiratxo. Beno, hemendik 2 kilometro ostean, berako bidea tokatzen zaigu. Berako bidea berdina izango da. Igoerako toki berdinetik joago garelako. Beraz, den orain aldapa bera. Bagoaz. Bueno, Mendikarriko magaletan, beste eraikuntz edo egitura berezi batzuk ikusteko aukera izango duzue, ona paseatzera etortzen bazarete, eta bada larre hontan aurki dezakegun egitura edo. Hori bada bunker bat edo ametralladoren kabila edo, eta bueno, bada ale bat delako linea P, Frankok egindako egitura hauen defentsarako egin zituen lerroa, ez? Pirineotako pixkat aliadoen kontra diseinaturiko defentsa egiturak. Bai, hormigoiezkoak egina dira polonekoak, eta orain dela gutxi inventariatu egin dira. Eta ikusi da, adibidez, bioanistasunaren arloan ere, naturak bere hildoak ditu, eta ikusi da hementxe adibidez, Zaguzarren aterpeak direla ere, eremu batzuetan sartu egin direla, eta hortxe bai negua edo bai ugaltzeko tokia izaten direla, eta ere adibidez tximeletarako, lepidopteroetarako, ze hortxe ere, migrazioan dauden animalia hauek, hortxe pasaditzakete ere negua edo haren urtaro pixka tezegonkorra haien ziklo biologikorako. Orduan, bada bere interes historikoa, eta eremu batzuetan ja linea P delako lekuak pixkat promozionatu egiten dira, turismo mailan eta historikoki, baina ere naturak bere erabiltzen dituzte horrelako egiturak haien bizi zikloak aurrera eraman ahal izateko. Beraz, naturak ere badu bere interesa. Mendikarriko igoeran, baso misto baten barruan sartzen gara. Hasieran lizar handiak aurkitzen ditugu, batzuk oso altuak eta tamaina oso honekoak. Gero apurka-apurka baso mistoren barruan ere aurkitzen ditugu hemen atzekaldean ditugun gaztainondoak adibidez, eta inguruan ere aurkitzen ditugu herrialdeko haritzak eta baita Amerikako haritzak ere. Hementxe, ikus dezakegu, udazken partean gaudela, eta fruituak desente dituztela aurten. Iaz, ikaragarri euria egin zuen, 3-4 hilabetez, eta aurten badirudi fruitutaz ongi horniturik gaudela. Eta fruitu hauek gogorarazten didate, adibidez, begira gaztainak aurten ongi formaturi daudela dirudi, eta hau izango litzateke triku vegetala baten itxura duen karkasa edo. Bueno, gogorarazten dit adibidez, trikuak
oso mesedegarriak direla gure baratzetarako, eta gian potentzializatu ditzakegu ale hauek edo espezie hau gure baratzeetan. Oso mesedegarriak dira, adibidez, zertaz elikatzen dira trikuak, jaten dituzte gehien bat bareak, jaten dituzte barraskiluak, zizareak, eta askotan atropeiatu egiten ditugu, baina haien etxe bizitzak askotan enbor baten azpian eta askotan, ja Googleen aurki ditzakegu edo gure etxeetan ekoiztu ditzakegu haien aterpe batzuk adibidez. Adibidez, kutxa baten barruan edo enbor bat pixkat zulatu eta horbean mantentzen badugu gutxi gora behera konpostadore txiki bat bezala, pixkatola horrelako atari txikitxo batekin. Eta hortxe gure baratzeko iskin batean mantenduz, hor agian negua pasa eta gero ja, otsaila martxoak aldera aterako dira eta gure baratzetarako ikaragarriko mesedeak egingo dizkigute. Beitu hementxe, mendikarri da igotzen, hola, triku vegetala. Horregatik ere garrantzia dauka zuk bezalako pertsonak norbait ere ondare guzti hau ikertzen eta ezagunarazten eta babesten ibiltzen diren pertsonak beharrezkoak dira hemen zonalde honetan. Bai, hori dena da ez dakit ohartzea nik estian aipatu dut lehenbiziko urteetan ez ni idazten berrogeita gehiago urte nituenean hasi nintzen. Bitartean, lehenagotik ere hor ziren liburuak eta hor ziren mendiak eta hor ziren, bino, baizik gero, hasi eta ohartu eta behin hasten baldin bazara, ohartzen joaten zara, gero eta gehiago, duen interesa, duen balioa, gustora egiten duzu. Lana da, azkenean ibili behar da, artxiboak begiratzea ere lana da, eta naiz artxibotan ibili, bino, hemen herrikoak, parrokiakoa eta herrikoa, eta gero Donostian, oin izena esan eizaroituko, horre izan baizen literaturgile bat famatua. Bai, Michelena. Izen horrekin da, hango badira artxibo gehiago ere, bino, importantena hori da hor Donostian. Iruñean ere Nafarroako artxiboa. Hobeki prestatu dago antzintua, Donostikoa. Donostikoak orain lana erraztu egiten du. Orduan ni lehenbiziko joan itzenean, joan eta ja zerbait bazen etxalarri buruz. Eta, ateratzen dizute, hau da gura, han bertan, zerbait baldin bada, fotokopiatzen dizute, eta hola, hasi. Gero azkeneko urtetan, joan eta, nahi ditut fotokopiak honenak edo horrenak eta ez duzu beharrik, zuk etxetik begiratzen duzu. Digitala. Etxetik ordenagailua interneten sartu eta hartzen duzu. Azkeneko liburuetako bat egin nuen hemengo semia zen apez batek euskaltzaindikoa zen bera eta idatzi zuen Franco. Idazten zuen aldizkari eta egunkari eta artxiboan ikusi nuen, bazituela hainbat gauza, eta horietatik orduan
Honek bat behin gauza bat egiten zuena zen, herriko gertaerak kontatzen zituen. Eta bialtzen zituen batera eta bertzera. Eta liburu bat ateratakoa hori da. Teodoro Arburua zen izena. Orduan hori, gehiena etxetik begiratuz egin nuen. Naiz alere lanak, zerare idatzia, nola dagoen idatzia, eta orduko idatzkerak ezberdinak, eta asko aldatu da. Bai, eta ezidurien nekatzen da, orainik galdu dut zera ikusmena franko galdu dut, nik uste horregatik. Azkenean letrak ezin begiratuz, hartu eta lupare erabili, eta horiekin nekea. Bai, askitzaio da, holako dokumento zarrak eta begiratzea. Mi esker, jarraituko dugu herri ederrago ikusten. Erki. Iritsi gara gure gaurko helmugara, Lizunagako lepora. Gaurkoan Ibanteli igo dugu. 788 metro dituen mendia. Zehazki lehen esan dugu, Lapurdi eta Nafarroa artean kokatzen da. Guztira 5 kilometro atera zaizkigu, eta 500 metroko desnivel positiboa dago. Oso ibilbide maldatsua da. Egia da laburra dela, ez dira kilometro asko, baina oso maldatsua eta gogorra da. Eta malda poliki-poliki eta lasai hartu beharra dago. Horregatik, hemen hasieran iturri bat daukagu eta bertan ura hartu dezakegu eta hemendik hasi poliki-poliki gora. Ibilbidea oso polita da, hasieran pista batetik barna, gero bidezidorra hartu eta aritz tartean ibiliko zarete. Hortik, lepora iritsiko zarete eta bertatik tontorra metro batzutara izango duzue. Bistak ikaragarriak dira, bertatik larrun ikusteko aukera daukagu. Eta bere antena, bere etxea, esan bistak zoragarriak. Itsasoa, bai hortxe daukagu. Besterik gabe, hau izan da gure gaurko ibilbidea. Eta honekin bukatuko dugu. Bestean, hurrengoan ikusiko dugu elkar. Hemen Mendikarrirako bidean, entzuten dira zenbait hegazti, zenbait soinu, zapelatzarrunta entzuten da hortikan, bueltaka dabilera, basotik ateratzen eta sartzen. Belabeltzak ere entzuten dira, adibidez belabeltzak eta erroien arteko ezberdintasunak ikusteko, eta askotan gauza bera iduritzen zaizkigu eta ez da holan. Belabeltzak askotan talde txikitan joaten dire, guztiz beltza dira, eta mokoa ez da berez oso handia. Askotan, haien soinuaren gatik, identifikatu ditzakegu, haiek egiten dute olako Aldiz, erroiek askotan binaka egiten dira, haitzetatik hurbil egoten dira, eta haien soinua askotan askoz grabeagoa da, egiten dute olako Eta horren bidez identifikatu ditzakegu bi espeziak. Erroiek ere badakate olako haien buztana bada erronbo formakoa edo. Zertara datorrona, ikusi dugu Mendikarrirako bidean belabeltzak inguruan daudela, eta askotan gure araudian minduta dago haiei tiroka ibiltzea iza garaian, ez? Nik uste hau pixkat pena badela, oso mesfitentzako izaten dugun haien inguruko bizimoduan edo, ez? Korbidoek mesedea egiten diete beste espeziei.
Askotan, haiek, haien buru muinetako edo zerebeloaren masa gehiagizkoa da, mundu mailan edo hegaztien munduan masa gehien dituzten animalia edo hegaztia dire, eta haien arkitektura edo kabia egiteko trebezia ikaragarria daukate. Horrek oso mesedegarria da beste espeziengan. Adibidez, belatzek edo ontzek ez dituzte bere muinutan eta bere genoman ez dituzte kabirik eraikitzen. Orduan, beti korbido hauek, bai belabeltzak, mikak, erroiak eta beste korbidoen eraikuntzak oso mesedegarriak, haien kabiak, urteak pasatala, oso mesedegarria dira beste espeziak hurbil daitezen beste ekosistemetara. Adibidez, belatz batek ez ditu kabirik egiten eta arrautza paratzen ditu adibidez korbidoen kabi zaharretan. Ontzek gauza bera egiten dute. Beraz, agian askotan pakean utzi ditzakegu eta, ez dakit, agian gizakien eta haiengan arazoa dauden momentuetan kudeatu beste modu batez. Esan bezala, ekosistema aurrera egin dezaten eta beste populazioen eta bioaniztasunaren pixkat aurrera egiteko edo lortzeko, agian pixkat kontutan hartu behartuko nituzke espezie hauek ere. Mendikarriren bidean, pixkat altuera hartzen goazen bitartean, hasten gara pixkat bailararen paisajea ikusten, eta hor bera dakagu bukaeran, eta haren atzekaldean Aiakoarriak. Hementxe ikus dezakegu pixkat, gero Europa mailan ez diren ikusten ekosistemak. Bada hola ondoan dauden larreak eta haien inguruan oso importantea da bioaniztasunerako eta gure animalia basatientzat, pixkat gure larreak olako vegetazioarekin, landarediarekin inguratuz egotea. Askotan, ertz horiek, landarez poblatutako ertz horiek zetasuna mantentzen dute, haize boladak pixkat saihesten dituzte, eta bai babesa eta bai jakiak ematen dizkiete kate trofiko guztiaren osatzen dituzten animaliei. Orduan funtseskoa da eta guretzat agian ohikoa da, baina pixkat bidaiatzen badugu, ikusiko dugu Europa mailan ez dela hainbesteko ugaritasunarekin ikusten. Beraz, horrek bada pixkat esanguratsu bada gure bioaniztasunaren osasunean edo oso ona dena gure bioaniztasunaren osasunarentzat. Gaurkoan, Mendikarriko magaletan aurki dezakegun ekosistemak, basoak, landaredia, animaliak zuenganatzen saiatu gara. Espero dugu saioa zuen gustokoa izana. Hurrengo arte, mila esker. Gaur egun, Etxalarko udaletxea herriko plaza ondoan kokatuta dago, baina garai batean hemengo eraikin hau zen. Eraikin hau Jauregi eta auzoan kokatuta dago, elizaren ondoan, eta 17. mendeko eraikin bat da. Berez, hemen aurkitzen ditugun bi pilare eder hauetan, eraikinaren urtea jartzen du, 1685. Gaur,
udaletxea izan beharrean, herriko kulturretxea da. Oraintxe, Inarreta auzoan gaude, hemen daukagu Inarrea etxea, gaur egun zahalberritua dagoen etxea, baina berez etxe zaharra da, arrastzarra da. Etxean aurkitzen ditugun egurrezko estrukturan, arko kanopialak eta 16. mendeko marrazkiak aurkitzen ditugu. Etxalarren aurkitzen ditugu hainbat eta hainbat etxe, ia denak edo gehienak etxe ederrak. Baitugu 18, 19. mendeko eraikinak, baita 17. mendekoak ere, baita daukagu Gaztelu dorretxea, Erdi Aroko dorretxe bat. Berez, Etxalarren eredu arkitektoniko ezberdinak aurkitzen ditugu, baina gehienak bertako landa eremuarekin lotura zuzenak dituztenak. Adibidez, hemen ere gibelean daukagun etxe ederraunek, 3 solairu ditu. Beheko solairua, eiak edo ikuiluak ziren. Gaineko aldean berriz, bizilekua. Eta bizilekoaren gaineko aldean, sabaia. Sabaian, sagarrak, gaztainak eta gordetzen ziren, baita ere azienda bazkatzeko belarra, eta baita baituzte olako balkoiak, garai batean artoa eta idortzeko erabiltzen zirenak. Inarreta auzoan, olako gurutze, harrizko gurutze eder bat aurkitzen dugu, 18. mendeko gurutzea, berez data azpian jartzen du, 1734. Hala ere, gurutze hau ez da betidanik hemen egon, baizik eta asmentan herriaren sarreran zegoen. 19. mendean, Sevillera eraman zuten, hor egin zen olako erakusketa bat, erakusketa universal bat, eta Nafarrotik gurutze hau eraman zuten, eta gero ja gaur egun dagoen kokalekuan jarri zuten. Eta bitxikeri bezala, Etxalarren Xurienea etxea aurkitzen dugu. Etxe hontan Manuel Aznar sortu zen. Manuel Aznar, Jose Maria Aznar, estatuko presidente ohiaren aitona. Etxalar beste pertsonai baten sorlekua da. Kasu hontan, fikziozko pertsonai baten sorlekua. Carmen, gaur egun aski famatua den pertsonaia, bai daukagu eleberri bat, eta gero baita opera famatu bat, Bizet musikariak egindako opera, eta badirudi Carmen Etxalarren sortu zela. Antsoloko eta auzoan garbileku ederrago aurkitzen dugu. Garai batean, unet etortzen ziren, harri hauetan arropa garbitzera. Etxalarren, hainbat erreka ikusten ditugu. Erreka hauek herria zeharkatzen dute, eta erreka bazterretan horrelako harriak ere aurkitzen ditugu. Baita, presa ezberdinak badaude, hemen nire gibelean dagoen presa erraldoi hau errota mugitzeko ura biltzen zuen, eta baita garai batean errotak ez ezik burdinolak ere baziren. Etxalar, Erdi Aroan eta batez ere gero ja 16 eta 17. mendeetan harreman handia zaukan burdinaren industriarekin.
Eta hementxe, Etxalarko plazan bukatzen dugu gaurko saioa. Beste bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.